Minyan. Lehen partea. Lehen atala. Ni Ginean sortu nintzen, baina ez Ginea Bisaun, ez Ekuatore Ginean. Bada beste Ginea bat, Konakri duena hiriburutzat. Sei herrialderekin egiten du muga. Hiru esango dizkizut. Senegal, Sierra Leona eta Mali. Han gertatu nintzen sortzean. Ni fula etniakoa naiz, eta gure hizkuntza pularra da. Baina hitz egin nezake malinkez. Susuz ere, moldatzen naiz. Ginean 25 hizkuntza hitz egiten dira. Frantsesa ere bai. 26. Hori ere badakit, eskolan ikasi nuelako. Baina ni fula naiz. Pularrez, hitz guztiak dakizkit. Susuz, 1000 hitz baino gehiago. Eta malinkez, susuz baino pixka bat gutxiago. Frantsesez ez dakit zenbat hitz dakidan. Susu hizkuntzan ogia tami esaten da, eta aita baba. Malinkez ama na esaten da, eta mina dimin. Ni mundura ekartzean ama hilzorian egon zen, lodiegia nintzelako, eta odol asko galdu zuen. Pularrez odola jilan esaten da, eta mundua aduna. Nire erditzea Konakrin izan zen, aita han bizi zelako, baina sortu bezain laister herriskara itzuli ginen, Kiankoira. Kiankoi itsasotik urrun dago eta Kankalabetik hurbil. Eskualdearen izena Mamu da eta prefekturarena Dalaba. Nian bizi izan nintzen 5 urtera arte, amarekin. Aita euri garaian etortzen zen, martxoan, amari lurra lantzen laguntzera, eta nire atzetik beste 3 anai arreba sortu ziren. Gure etxean 12 edo 13 behi genituen, eta nik amari laguntzen nion horiek gobernatzen. Beste batzuetan, amak hurbila bidaltzen induen, eta putzura joaten nintzen, Puise de l'eau. Bestelako lanak ere egiten nituen, arropa garbitu eta bere ondoan egon. Gutxi gora bera horiek dira nik amarekin ditudan oroitzapenak. 5 urte nituenean, aita etorri zen nire bila. Minyan. Lehen partea. Bigarren atala. Aitak zapatak saltzen zituen. Kalean saltzen zituen, baina zapatak etxekoak ziren. De repose-pied. Etxea ez da korrika ibiltzeko lekua. Salmenta postutxoa gure etxetik 500 metrora zegoen, mahai txiki bat bide bazterrean. Han egoten zen aita, egun osoan. Noiz behinka norbait etortzen zitzaion eta hitz egiten hasten ziren. Lehenik etxeko zapatez eta gero diruaz. Orduan aita oso pozik jartzen zen. Baina poza ez da gauza luzea. Eta diruaz hitz egin eta gero, bi bambuzati ateratzen zituen maipetik eta zulo txiki bana egiten zion bakoitzari. Zati bat aitak gordetzen zuen eta bestea erosleak eramaten. Zorra zuloaren lodieraren araberakoa izaten zen. Holako bambu asko zeuzkan aitak bere mahaiaren azpian. Esaten zuen egun batean zapatak utzi eta txirula jotzen hasiko zela. Baina zapatak saltzen segitzen zuen. Tarteka otoitz egitera joaten zen eta ni bakarri gelditzen nintzen mahaitxuan. Jendea inguratu eta gure zapatei begira egoten zen. Baina nik ezin dizut saldu, esaten nien. Zaharra ez dago hemen, haren zain egon behar dut. Nik ez nuen diruaren tonalitatea ongi ezagutzen, eta enekien paper bakoitzak zenbat balio zuen. Oso txikia nintzen. Orduan zaharraren zain egoten ginen. Zaharra nire aita da. Mamadu Bobo Balde du izena. 5 urtetik 13 urtera bizi izan nintzen aitarekin, Konakrin. 5-tik 13-ra 8 zenbaki daude, baina Konakritik gure herriskara pixka bat gehiago, gutxi gora bera 430. Bakarrik abiatzeko gehiegi. Etxeko zapatekin ezin da inbeste ibili. Hori esaten zidan aitak, enintzela iritsiko. Beraz, haren ondoan egoten nintzen gure bide bazterreko mahitxoan, ama ikusi gabe.
Baina banuen lagun bat, ni baino zaharragoa, ni asko maite ninduena. Behar nuen guztia eskatzeko esaten zidan. Batzuetan, zapatak eskatzen izkion, eta ematen zizkidan. Besteetan, jateko zerbait eskatzen nion, eta ekartzen zidan. Anaia txiki baten gisan zaintzen ninduen. Lagun horrek Muhtar zuen izena. Behin, amari gutun bat idazteko eskatu nion, eta idatzi zuen. Biak batera joan ginen Konakriko geltokira, eta han beste norbaiti eman genion herrixkaraino eraman zezan. Ez dakit bizikletaz joan zen edo autobusean, baina badakit iritsi zela. Distantzia ez da arazoa kutun batentzat. Asko gogoratzen naiz ni amarekin. Nire ama Fatimatu Diallo da, eta hilabeteak dira ez dudala arekin hitz egin. Ez daki Europara iritsi naizenik ere. Minyan. Lehen partea. 16. atala. Egun batean Entzerekoren geundela, nagusiak telefonoa eman zidan etxera dein ezan. Denbora pixka bat bazen, jankoin zer gertatzen zen enekiela. Hots egin eta amak hartu zuen. Alo? Ama, Ibrahima naiz, zer modu zaude? Jamtum, alamdulila, eta zu? Ni ere ongi, jainkoari eskerrak. Oiturazko bi edo hiru esaldi horiek eta gero, berriz galdetu nion. Ama, ongi zaude? Bai, ni ongi nago, baina bada hiru aste ez dudala alazanen berririk. Etxetik alde egin zuen, eta ez du dezer jakin ordutik. Zuk badakizu zerbait, Ibrahima? Nik enekien ezer. Hiru edo lau urten eramatzan etxetik urrun eta denbora hartan hiru aldiz bakarrik hitz egin nuen alazanekin. Ez zidan behin ere adierazi inora abiatzeko asmoa zuenik. Eman denbora pixka bat, esan nion amari, saiatuko naiz zerbait jakiten. Konakrira itzultzean aitaren anaia zaharraren gana jo nuen, alazan handik pasatu ote zen jakiteko. Ez esan zidan, etzekiela ezer. Oke, erantzun nion. Eta garajera itzuli nintzen. Ez esan zidan, etzekiela ezer. Oke, erantzun nion, eta garajera itzuli nintzen. Denborak aurrera egin zuen, aste batzuk, agian hilabete bat, edo gehiago, alazanen berririk gabe. Herrixkara itzultze erabaki nuen, amarengana. Konakrin bi arrozaku erosi, eta autobusez joan nintzen Kankala beraino. Handik txankoira, oinez, arroza bizkarrean. Ama etxeatzean aurkitu nuen baratzean. Ibrahima, esan zidan. Ama, erantzun nion, nik enekien ezer. Astebete egin nuen etxean, eta alazanen utxune hartan nire ahulezia sumatzen hasi nintzen. Ahulezia esaten dudanean, errua, esan nahi dut. Bai, nire errua. Ikasketetan laguntzeko hitza eman niolako, baina ezin izan nuen. Aprendiz soil banintzen, enuen sosik irabazten, eta alde egin zuen. Etxe aurrean, laran jondo bat zegoen, aitak landatua. Haren ondoan eseri eta pentsatzen nuen, anaia txikia non ibiliko ote da. Binta eta rugiatu hurbiltzen zitzaizkidan, eta enien kasurik egiten. Ezin nuen, joan egin nahi nuen, Liberiara, Malira, Sierra Leonara, Mauritaniara, norabait, joan, anaia txikiaren arrastoaren bila. Amari galdera asko egin izkion ark zer pentsatzen zuen jakiteko, eta amak, Ibrahima, zu itzuli Konakrira, erantzun zidan, ez utzi zure aprendizkoa, berriren bat iristen denean nik abisatuko dizut. Dakor, esan nion, eta Konakrira itzuli nintzen. Zama astunak garraiatzen ikastera. Minyan. Lehen partea. 18. atala. Hiru aldiz deitu nuen amak emandako zenbakira eta ez zuen inork erantzun. Laugarrenean bai. Alo? Esan zuen zahar batek. Nik, alazan? Galdetu nuen. Eta hots zarrak, zaude? Erantzun zidan. Oiuka hasi zen. Alazan balde? Alazan balde? Handi gutxira berak hartu zuen telefonoa.
Hitz egiten hasi ginenean aurra negarrez hasi zen. Minyan, zeren bila joan zara Libiara, galdetu nion. Minyan hitzak pularrez anaia edo arreba txikia esan nahi du. Aurride gazteagoari esaten zaio. Erantzun zidan Europara iritsi nahi zuela. Eta Europara joan zaitezke niri ezer esplikatu gabe? Barkatzeko erantzun zidan. Lagundu egin nahi zidala, baina etzekiela nola. Minyan, jainkoak bakarrik lagun gaitzake, ez beste inork. Badakit, esan zidan, eta luze hitz egin zuen. Gauza bakarra eskatzen dizut koto, ez ahaztu ama, ez pentsatu beste ezertan. Ez pentsatu nola aldegin dudan etxetik, ez pentsatu nola utzi dudan eskola. Nik laguntzeko bide bat hartu nahi nuen, gure atzean ez dagoelako etorkizunik. Begiratu dut, eta ez dago. Badakit Minyan, erantzun nion, hori dena badakit. Laster, telefonoaren kreditua agortzen hasi zen, eta non zegoen galdetu nion. Erantzun zidan, Zabratan zegoela. Baba Hasan izeneko errefuxiatu eremu handi batean, itsasoa zeharkatzeko aukera baten zain. Kontu zibili Minyan, erregutu nion. Baietz esan zidan, kontu zibiliko zela. Hitz ematen zidala. Handik hiru edo lau egunera abiatu nintzen beraren bila. Konakritik Sigirira zijoan minibus batean. 10:00 ziren. Minyan. Bigarren partea. 25. atala. Ostirala zen. Baba Hasanen tranquiloan egin nuen lo eta handik atera berri nintzen, meskitara joateko. Ostiraletako otoitza guretzat oso garrantzitsua da. Beste guztiak utz egin ditzakezu baina ostiralekoa ez. Beraz, otoitz egin eta tranquilorantzen entorren, Zabratako atzekale batzuetatik. Nire ondoan Gineako lagun bat, Fula, Dimedi. Ibrahima, esan zidan. Bai, erantzun nion. Zuk asko sufritzen duzu hemen, denek isiltzen dizute zerbait, gaur horretaz hitz egin nahiko nizuke. Pausoa moteldu eta zer, galdetu nion. Segi genezake aurrera, erregutu zidan. Ez, nork ezkutatzen dit zerbait hemen. Zuk baldin badakizu esadazu otoi. Bai, esateko intentzioa daukat, baina entzun behar didazu atentzio osoz. Nik nire bihotzean jasoa dudana, zuk zure bihotzean jaso behar duzu. Begira-begira gelditu nintzaion eta, oke, esan nion, has zaitezke. Eta hasi zen. Anaia txiki baten bila zabiltza hemen, ez da? Bai. Nik ezaguzen dut zure anaia txikia. Askotan egon gara elkarrekin. Biek batera egin dugulo, arkor eta nik hemen, estalki beraren azpian. Nik enekien anaia undi bat zuenik, etzidan sekula esan. Baina bai, ohartzen naiz zuaren anaia zarela. Ikusten dut nola sufritzen duzun Libiara etorri zarenetik. Dena aur horrengatik. Hori esan eta isildu egin zen. Nik dena entzun nuen, entzun eta pentsatu. Bat, Alazan kartzelan dago. Bi, bere bila joango naiz, berdin zain nora. Hiru, kartzelatik atera eta etxera itzuliko gara, Gineara. Zuk badakizu non dagoen, galdetu nion. Eta ez, erantzun zidan. Nik ez dakit non dagoen, baina badakit nofjaz bat gertatu zitzaiola. Dena pularrez esan zidan, baina hitz hori frantsesez. Hitz hori bakarrik, nofjaz. Lehen aldia zen entzuten nuena. Zuk esan didazun hitz horrek zer esan nahi du, galdetu nion. Ez da erraza, erantzun zidan. Zodiak batek istripu bat edukitzen duenean denek hori esaten dute, nofjaz. Nofjaz, nik. Bai, nofjaz, ark. Pixka bat pentsatu eta galdetu nion. Horrek esan nahi du Alazan programa batean enbarkatu zela. Ongi ulertu duzu esan nahi dizudana, baina ez dut bukatu. Alazan ez zioan bakarrik. 144 pertsona ziren. Nofjaz. Lehen aldiz ikusi nuen hitz hori nire begien aurrean. 144. Nik ez nuen pentsatzen hainbeste jende sar zitekenik zodiak txiki batean.
bi gauza berri ikasi nituen goiz hartan eta konsideratu nuen aski zela. Oke, esan nion, itzuliko gara tranquilora. Eta Baba Hasanera itzuli ginen. Kartoi batzuen gainean etzan eta begiak itxi nituen pentsakor. Enuen ulertzen. Minan, zergaitik joan izenuen Europara. Ez zen hori bion artean adostu genuena. Esan izun ikasten segitu behar zenuela, esan izun begia handiak zenituela. Bai, begia handiak eta 14 urte, azkena ikusi nuenean. Aurra zen. Kartoiari kolpeka hasi nintzen eta nire ispiritua egaldatu zen. Ispiritua egaldatzen denean oso zaila da eustea. Lehenik aita galdu nuen Konakrin, orain anaia txikia Libian, amari nola esplikatuko diot hau dena. Azkenean nire ispiritua itzuli zen poliki-poliki bere lekura. Pentsatu nuen, 144 persona zodiak batean gehiegi zela. Bai, ez da posible. Lagun batengana joan eta galdetu nion, mon frère, zure ustez 144 persona sar daitezke zodiak batean? Ibrahima, erantzun zidan, hori ez da ezar. Libian 180 persona ere ikusiko dituzu zodiak batean. Za, zetuta fenormal. Oke, esan nion, eta argazki atera nuen poltsikotik. Orain, esadazu egia, zuk hilabete asko egin duzu hemen, zabratan. Ezagutu duzu txiki hau. Begira-begira gelditu zen, lehenik argazkiari, gero niri. Luzaroan pentsatu zuen, eta ez, esan zidan, ez dut ezagutu. Minan. Hirugarren partea. Bigarren atala. Gu bi mutiko ginen etxean, ez hiru. Bi. Orain bakarra naiz. Bi arreba txiki ditut, eta ama. Baina amari ezin diot laguntzarik eskatu. Gizon batek egin dezakeena, emakumeak ezin du egin. Niri hola irakatsi zidaten. Eta egia aitortu behar dizut. Afrikan ez da gauza bera anaia edo arreba galtzea. Ez dut esaten tristura. Esaten dut arrangura. Arrangura diodanean esan nahi dut ardura. Familia zure bizkarrean hartu beharraren ardura. Hori nik ongi dakit, alazan itsasoan ito den momentutik, ni bakarrik gelditu naizelako borrokarako. Orain, kondenatuta nago, beste asko bezala. Baina nire borrokalekua etzen hau. Etzen hau nire destinoa. Ez Libia, ez Europa. Nik kamioiak gidatuz bizi nahi nuen Konakritik Enzerekorera eta Enzerekoretik Konakrira. Eta lan horrekin nire familiari lagundu. Baina alazanek etxetik ies egin zuen eta haren bila abiatu behar izan nuen. Aurkitu izan banu, eseriko nintzen alboan eta hitz egingo nion, luze. Sortu ginenetik eta gaur arte, berriro esplikatu gauzak. Eta etorkizuna elkarrekin planifikatu. Ark nire hitzak jaso arte. Ni naizelako gu bion artean zaharrena. Baina enuen joko, aitak nahiko zuken bezala. Edo amak. Nik ez dut egun bakar batean ere anaia txiki hori jo. Aitak ni askotan. Baina nik enekien aitak bezala egiten. Eta ama nirekin haserretzen zen. Orain zure eskua aitaren eskua da, esaten zidan. Zerbait ez badu ongi egiten, jo egin behar duzu, ikas dezan. Bai, ama, makurtzen nintzen haren aurrean, baina gero, enuen egiten. Bat, nire aitak gerriko luzea zuen, eta nik ez. Bi, nik enuen inor jotzeko indarrik. Eta hiru, nien naiz aita. Beraz, esertzen nintzen alazanen ondoan, eta hitz egiten nion, orain zuri hitz egiten ari naizen bezala. Eta aurkitu izan banu ere, hitz egingo nion beste behin. Hitz egin, bi begiekin. Hola, hitzak ez dira erortzen. Minan. Hirugarren partea. 8. atala. Pixka bat atzera egin behar dut. Gardaian gauza bat ahaztu zaidalako, gauza bat kontatzea. Kontatu nahi dizudana ez da esplikatzen erraza, baina niretzat importantea da. Emik bezala hitz egingo banu oso erraz formulatuko nizuke,
baina ni Ibrahima naiz eta nire hitzekin saiatuko naiz. Ea ulertzen didazun. Libiara joan baino lehen jende asko ezagutu nuen Gardaian, baina Libiatik itzultzean askok eninduen ezagutu. Ibrahima erotu da, hasi ziren esaten. Nik enuen ezer erantzuten, baina dena entzuten nuen. Ibrahima eroa da orain, hori zioen jendeak. Lehenago etorria handia nuen, eta umorea, baina Libiatik mutu itzuli nintzen. Hortzetako mina nuen, eta burukoa. Buruko mina nuen gorputz guztian. Konkretuki, bi buruko min. Bat, Alazan, eta bi, ama. Nola esplikatuko diot Nofjaz hitza gure amari? Nola kontatuko diot Alazanen berria? Erantzun hitzak asmatzen hasten nintzenean pentsatzen nuen, orain bizitza ez zait interesatzen. Eta enuen ezer esaten, enuen ezer egiten, etzanik egoten nintzen, edo eserita. Eta entzuten nuen, Ibrahima erotu da. Egun batean lagun batek ikusi ninduen eta esan zidan, Ibrahima gaur zerbait jakin dut, nik zer, galdetu nion. Jendea hizketan sumatu dut tranquiloan eta esaten duzu erotu egintzarela. Bai, lasaitu nuen, hori egia da, etzara enteratu ala. Ez erantzun zidan, ba ala da, azaldu nion, esan dizuten bezala, ni orain ero bihurtu naiz, eta? Zatu pozon problem? Ez, isildu zen. Orduan nik jarraitu nuen. Badaukazu zigarro bat? Bai, ba eman otoi. Zigarroa piztu eta isilik gelditu nintzen. Enfu zekomza. Ez duzu ezertarako indarrik. Ez zaizu jendea interesatzen. Nahiago duzu, bakarrik egon. Hemen ere sarri egoten naiz bakarrik, pentsatuz, nola bizi ninteke nire bizitzarekin. Baina konzentratu eta ingurura begira hasten naiz, ezkerrera, eskuinera. Askotan esaten zuen aitak, kelkuzua X, zu beti erdian egongo zara. Norbait egongo da zure aurrean eta norbait egongo da zure atzean. Bizitza hola da, eta ezin duzu inoiz esan, nik inork baino gehiago sufritzen dut. Minan. Hirugarren partea. Hamargarren atala. Zuk maitasun pixka bat behar duzu, Ibrahima, esan zidan lagun batek. Pertsona bat aurkitu eta eskutik heldu, horrek lotuko zaitu bizitzara. Badakit, erantzun nion. Nik ere nahiko nuke hori, eta egun batean familia bat eraiki. Nire ilusioa handiena da. Baina orain ezin dut. Kezka gehiegi daukat gorputzean. Eta hala da, hemengo jendeak ez du sinisten, baina nik ez dut nire herritik abiatu nintzenetik maitasun harremanik izan. Ez dut bilatu, eta enaute bilatu. Tu zenpluma. Basoan nengoenean, batzuetan, emakume bat hurbiltzen zitzaidan eta galdetzen zidan. Ibrahima, joango zara guretzat hurbila? Nik noski erantzuten nion, eta joaten nintzen. Al nuen guztian ari laguntzen saiatzen nintzen. Baina zerbait ezin nuenean, ez, hori ez da posible, esaten nuen. Zuk buruan asmo bat duzunean zure bihotzak hori landuko du, eta horren bila abiatuko da. Baina ez baduzu pentsatzen, bihotza mutu egongo da, eta gogoa ez da abiatuko. Beraz, egia da, nik ez dut bidean olako esperientziarik izan, baina horrek enauk eskatzen, jien ditu. Nik eskatzen hauen bakarra nire bizitza da. Noiz eta non ikusiko dut ama? Eta zer pentsatuko ote du hark ni ikustean? Buruan dudan bakarra hori da. Minan. Hirugarren partea. 18. atala. Basoan bizi zarenean, Tangerren edo Nadorren, berdin dio non, bada beti beste baso bat ikusten ez dena. Bakoitzak bere baitan daramana. Jendea isilik dago, inork ez du ezer kontatzen, baina begiratzen diozu begietara, eta sumatzen duzu baduela zerbait, ies egin ezin diona. Polizia erraza baita driblatzen, baina beste hori ez. Beste hori, esaten dudanean, esan nahi dut bakoitzaren historia. Nik
Ez bainuen abenturara abiatzeko intentziorik. Ni kamioia gidatzen ikasten ari nintzen eta pentsatzen dut pixka bat segitu banu, laster lanean hasiko nintzela. Ofizio horrekin nire familia mantentzeko modua izango nuen Gineatik atera gabe. Hori zen nire helburua, baina anaia txikiak alde egin zuen eta nire destinoa aldatu zen. Aldiartik amari deitu nion. Ostirala zen. Esplikatu nion ez zuela alazan berriz ikusiko, eta garrasika hasi zen negarrez. Momentu hartan negar asko egin zuen amak. Gerokorik ez dakit. Telefonoaren kreditua agortu zen, eta ezin izan genuen elkarrizketa bukatu. Deia moztu zenean nik ere egin nuen negar, maite nuelako, aurrura. Horregatik, beste hori, esaten dudanean, esan nahi dut bakoitzaren historia. Norberaren ametsak eta erruak. Baina alferrik da, basoan zaudenean, atzea urrunegi dago, eta aurrea ez dakizu existitzen den. Basamortuaren eta itsasoaren artean harrapatuta zaude, erdi-erdian, animalia bat bezala. Eta hori da, Tangerren edo Nadorren, gutako bakoitzak isil-isilik daramana bere esteetan. Hemen ere, beste horrek egunero atakatzen nauni, eta beldur naiz. Beldur nire arreba txikiak ere galduko ote ditudan, rugiatu eta binta. Etxetik joan baino lehen bazen gure artean hitzez esplikatzen erraza ezten mugimendu bat. Esaten nien guztia entzuten zuten eta beti ados zeuden nirekin. Baina etxetik abiatu nintzenetik denbora asko joan da, eta denborak dena aldatzen du. Horregatik, ahal dudanean, nire amari deitzen diot eta galdetzen, ama, arreba txikiak ongi daude? Orduan, amak arreba txikiei ematen die telefonoa eta galdetzen didate. Ibrahima, oroitzen zara gurekin. Minan. Hirugarren partea. 21. atala. Goiz batean, Ibrahima, gaur programa bat prestatuko dut esan zidan barik. Jainkoari otoitz egin diot segurua izan dadin nahiko nuke zu ere ontziratzea. Oke, ez dago arazorik, erantzun nion. 2000 euroan egin genuen tratua. Hori izan zen nire bidaiaren prezioa. 2000 euro, eta 3 hilabetean haren etxean egin nuen lan guztia. Gauean, urrertzeraino eraman ninduen. Zodiakak aizez puzteko 9 zulo zituen, eta ito beharrean ari ziren denak, eskuzko pompekin, hankazpikoekin, puztu, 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 puztu. Pompa haien musika oraindik nire belarrian dago, ful, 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 ful. Han dena azken momentuan egiten da. Zodiaka puztu, motorra lotu, ipar horratz bat eman, eta uretara bultza. Bazoaz. Ez, zaude, oraindik ez, gauza bat ahaztu zait. Marokoko poliziak proiektore handi batzuk ditu, eta mendi gainetik dena kontrolatzen du. Gu ere ikusi gintuen, nola gindoa zen abiatzera, eta oiuka hasi ziren. Orduan arabiarrek arnasik hartu gabe segitu zuten pompatzen, ful, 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 ful. Arabiarrak horretan abilak dira. Bada ezpada, zodiaka asko puztu behar da. Batzuetan bidean haizea galtzen hasten delako. Eta normalean behar baino persona gehiago daramatzalako. Ful, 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 ful. Gu 43 persona ginen, aurrak, emakumeak eta gizonak. Motorra lotu, iparrorratz bat eman, eta uretara bultza. Bazoaz, orain bai, zoriaren atzaparretan zaude. Begiratzen duzu 4 aldeetara, eta dena da gauza bera. Itxasoa. Eta zu etzara inoiz haren gainean eseri. Orduan, motorra itzaltzen da. Kapitainak martxe aldatu diolako, edo batek daki zergaitik, baina motorra itzali zen. Zintzilik zegoen aritik tiraka hasi ziren, tira, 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 tira. Etxi arte tiratu zuten. Azkenean motorra berriz arrankatu zen, eta aurrera egin genuen, lurrertzetik urrun. Han, berriz begiratzen duzu 4 aldeetara, eta dena da gauza bera. Itxasoa. Eta zuk ez dakizu igerian. Orduan, iparrorratza izorratzen da. Abiatu aurretik arabiarrak esplikatu zigun. Orratza 0 eta 15 artean baldin badago, bide honean zoazte.
baina orratza 15-30ra pasatzen bada ez da norabide ona. Eta nik ez dakit zer gertatu zen, baina norbaitek esan zuen, ipar orratza kalatu da. Eta orduan zenbakirik gabe segitu genuen aurrera, nora gindoa zen ezkenekiela. Itxasoaren erdian desagertu ginen. Han, begiratzen duzu berriro lau aldetara, eta dena da gauza bera. Itxasoa. Eta urrazpitik aragi puska handi batzuk ateratzen hasten dira. Oh! Lehenik igo, eta gero jaitsi. Oh! Norbaitek esan zuen, dedofean. Baina nik enuen hitz hori sekula entzun, eta ikaratu egin nintzen. Uste nuen, gainera zetozki dala. Oh! Nire ispiritua hegaldaka iratu zen. Alazan, olako gau batez abiatuko zen, pentsatu nuen. Eta nire familia osoarekin oroitu nintzen. Lehenik aita, gero ama, azkenik etxeko bitxikienak, binta eta rugiatu. Itxasoaren gainean esertzen zarenean bide gurutze baten erdian zaude. Edo bizitza, edo heriotza. Han, ez dago beste atera biderik. Minan. Hirugarren partea. 22. atala. Gau osoa igaro genuen itxasoan, nora ezean. Jendea negarrez hasi zen, batez ere emakumeak, baina ez emakumeak bakarrik, kapitaina ere bai. Senegaldarra zen. Nik ez dakit nork izendatu zuen espedizio buru. Itxasoa ezagutzen zuela esan zuen, baina kapitain batek bihotzean indar gehiago behar du. Ausartena dela erakutsi, eta hark, aur batek bezala egiten zuen negar. Hola, zaila da Europara iristea. Ni nire ispirituaren hegalak lotzen saiatu nintzen, ez gehiago pentsatzen, baina etzen erraza. Amaren aurpegia ikusten nuen begien aurrean, eta pentsatzen nuen, alazan, olako gau batez abiatuko zen. Itxasoa oso zabala da, gaua bezala. Baina gauak, pixka bat itxaroten baduzu, ertz batean uzten zaitu. Eta orduan eguna da, argia sortzen da. Itxasoaren luzera berriro bistaratzen da, eta pentsatzen duzu. Imposible. Halako batean zodiaka haizea galtzen hasi zen. Kapitainak jende guzti alde batera mugiarazi zuen eta zodiaka ia uzkaili zen. Denek egin zuten oihu, eta gero negar. Nik ere bai. Beldurra ezurretaraino sartua nuen. Han, azkenekoz, lau aldetara begiratu, eta denetan gauza bera ikusi nuen. Imposible. Batzuek trapuzko guba batzera maten soinean, beste batzuek bizikletan kautxua bizkarra inguratuz, unxambraer. Nik enera manezar, eta hori karga bat gehiago zen nire kontzientzian. Nik haiek baino esperantza gutxiago neukala, kalkulatu nuen. 11:00. Dena berdin. 12:00. Eta heriotzaren zain gelditu nintzen. Batez ere, atzamarrez zodiaka zanpatu eta ohartu nintzenean ez zuela haize gehiagorik. Hertzen ari zela erabat. 13:00, eta dena berdin. Heriotzaren zain segitzen nuen.